Esan bezala, gure bigarren gonbidatua Durango Irratiko estudiotan Nerea Mujika Grediaga Elkarteko presidentea. Nerea, egunon eta eskerrik asko etortzearren. Oso nekatuta zaudela argi dago, baina eta eskertzen da, benetan. Bueno, eskerrik asko zeuei, bai. Azokaren inguruan, Durango Irratian, zelan ez. Eskerrik asko. Nerea, azken orduko kontu batekin, hasiko dugu elkarrizketa, gaur bertan, Durangoko azokako 4. sormen beka norden eta zein izan den proiektu irabazli ezagutu dugu, duela gutxi, goizeko 10 eginiko aurkezpenean agerraldian, eta Ibai Aizpurua diseinatzaile eta programatzaile irundarrak irabazi du aurtengo azoka eta aurtengo azokako 4. beka. Bideo joku bat uste dela, barraka bideo joku hau, eta posik ez, 4. edizioe, aurtengoen. Bai, oso posik egizia esan da, oso ondo joan da. Aurkezpena da bera ere bai ezautzea, nik ez neban ezautzen, ez nahu epaimaian. Baina egia da, urtero, dakizuen lez, aldatzen dugu sormen beka horren, helburu nagusia zein izango da, segai hartu dugun, ja 4. urtea da, eta egia da, eukidugu zela aurkezpen bikainak, hori, biztan daoz, benetan, epaimaian zeuden kideak alasi esan didate, eta zaila izan da ere, bainonak, baina benetan mutil hau, irundarra esan dozun bezala, oso posik, eta honetan emango dau bere urrengo, hasi da datorren urtean ezautuko dugu ondorioa, baina urte honetan horretan ibiliko da, buru belarri. Hori da, eta gainera gogoratuko dugu nola sortu ziren sormen beka hauek, ez da, helburu argi batekin, ez? Bai, hitzak dion bezala, sormen beka, da guk Grediaga Elkartean, eta ez bakarri Durangoko udalan ere bai, jakina, euren diruak dira, orduan diru laguntza 15.000 eurotakoa da. Orduan egizia esan, sormen bekarena nik uste dut, aukera bat izan zen, lehengo argizaiolaren ordez, eta errespeto guztiaz, eta ere zenba disfruta uneban nik modu pertsonalian ere, hain pertsona estimatuak, gure kulturari lotutakoak, normalean adin, beste muturreko adinekoak, gehienak, baina egiz esan ere pentsau gendun, laguntzea ere, orain, sortzaia direnak, baina ze arlotan, ze hori, eta izan, klaro, gure identidadearen eta gure azokaren betiko izena izan dana, hain dalaia urte batzuk, Durangoko azoka, da. Baina Euskal Liburu eta Disko azoka, udan hasi ginen, liburu, literaturarekin. Holan, orduan urtero aldatzen dugu gaia, baina aldi berian ere, gizia esan, prozedura eta ondo planifikatzen da, noiz, zelan aurkeztu, gero epaimaia nortzuk, badauk ere, bere lana, jakina. Baina gero, sorpresa hundiak jasotzen duguz, adibidez, bi egun dela, ez da, iazko serie zoragarria, ikusteko aukera izan gendun, Zugasa zineman, irudienean, eta disfrutatzeko desateko, zelan asmau gendun, bai. Poso horrek ere bai. Hori da. 56. edizioa aurtengoe, presentialtasuna horren apostua argia eginda, Grediaga Elkartetik, eta batetik online den da aukera onlinez, online bidez erosteko aukerie dago gaur azkenengo eguna, 3 - 7 bitartean, eta, plateruenera joateko, eta baita landako gunera bertara joateko, hori bai, aldez aurretik, izena eman behar izen da, eta, bi modu daude, ez da, edo gehiago, behintzat horretaz, gure kulturaz disfrutatzeko.
Online dendari dagokionez, gaurko egune bakarrik, ez? Geratzen da. Bai, gaur arratsaldeko 4 arte. 4 arte. 4 arte, hori da. Orduan, mesedez, entzuleok erostea nahi badozue da espadeukazue aukerarik, ero espadeukazue gogorik, ero egualdia dala, ero. Bai, ezberdina da, baina erostea nahi baduzue, gaur arratsaldeko 4etan, segero hori kudeatu egin behar da, eta ja azken eguna da, orduan hoize aukera hori ere izango duzue. Bai erosteko eta bai streamingen bidez, egun guztietan egondan bezala, 2 streaming bide daude, eta baita ere azokaren inguruan jakitzeko, baina disfrutatzeko ere bai beste erabateko kulturako beste arlo batzuetako ekitaldiak ikusten ere. Bai. Baina hori gaur amaitzen da, online, hori oso ondo esan dozu, eta hori bai, zabaldu behar da ondo. Posik Nerea, online den da irekizaniaz, funtzionatu zuen ondo, eta, eurten berriro pentsatu duzue, martxan jartzea, ez da? Nola joan dira, ez dakite salmentak oraindik ez ditugu jakingo zehazmeaz, baina, impresioa bat. Impresioa da, egia esan, iaz, idearik ere ez geunkan, zenbat salduko etedan da, iazkoa izan zen, sentidu honean mareatzeko momentua. Izan leke da, horrek, ekarri zeban, ere lan itzela, 24 ordutan, zeuren personak lanean, eta laguntzaileak, eta, borondatezko hainbat persona ere. Da aurten jakina, ez da salduko, ia saldu zan beste, ze presentziala ere bada, orduan momentuz ez daukadaturik, ez dakite izango dugun, datu zehatzik, baina bai gauzia da, biak saltzen ari diala, baina jakina, online dendak igezkoaz ez dauka zer ikusirik ere. Baina, igez ondo joan zan, ez da? Urten pentsa usan berri. Bai, oso ondo joan zan. Da urten ere, badakizue gainera oso errez ikusten da Durangoko azoka.eus webunean, oso errez, ni ez naiz bat ere trebea horretan, eta iaz, eta urten ere oso erreza da, hori ere esan behar dut, bai. Hori batetik online den da, gaur arratsaldeko 4etan, azkenengo egune gaur da, eta arratsaldeko 4etan bukatzen da. Hori da. Eta bestea, 4tik 8 oraindik 2 egun, gaurko eta biharkue, landako gunera aurreratzeko aukera dago, baina hori beti esan duzuen moduen, aldez aurretik izena eman da, eta plateruenera ere joateko gauza bera. Zer moduz, jende hilarak ondo, ez da? Bai, oso ondo, egia esan oso ondo. Horre dakizuen bezala, gainezka dau, sentidu honean gainezka ez diote aportzen daunik, aforoa 1200 bizitarien aforoa, baina egia da, hainbat ordutan ez dala egon, eta egunetan ez dala egon ja beteta, osea, mugara heldu gara, baina egia da ere, eta horretan daukagun taldea kontutan hartuta bikaina da, horrek ere eskatu eta jenteak ere erantzun dau, behar bada punta unitzan oindala, da oin nau, gaixorik igual ez, baina ezin naiz joan, orduan aukera dau ere baja emateko, orduan gaur beteta dagoen ordu bat, behar bada mendik ordu erdira, ero ez, egon leike zabalik zuretzat, hori ere Holanda, gaurkotu egiten dalako. Hori da, horri gertara batzuk eman eta hori ez da, beraz, posik alde horretetik, eta gero daude, guneak, San Agustin kulturgunea, Bartolo Mertzia musika eskola urten lehen aldiz, jarri duzue gune moduen, eta, hor ez da aldez aurretik izan eman behar, aforu bete arte, ez da? Hori da, bai. Nik ere disfrutatzen dut aldoten ekitaldietan, eta holase da. Ez ara puntatu behar, ez tozu erreserbarik egin behar, baina posible da joatea da lekurik, ez egotea. Posible da, ez beti. Posible da. Hori da, gaur egun indartxo izango da, ze nolako iragarpenak dekozu ez holan, igual egunik indartxoena atxokue, gaurkoez, biharkoe berriro espero da, ala, ez dakit. Oraingoz, oin bertatik nator, eta egi esan,
Bizia, azoka bizi bat. Bizia esaten duzunean, ze esaten duzu? Bizia, ikusten ditutela hainbat eta adin desberdinetako pertsonak pasilluetan, badakizue pasillu bakoitzak artekale, goenkale, barrenkale, pasilluetan edo jakina etetzen danean ja, ordu erdi usten dugu ventilatzen eta gero kanpoan ere, hori ikusteak mesere haundia egiten ditz. Mesere haundia egiten ditz, niri personalki, baina dan hori ikustea, ai, biziri dago gure azoka. Ondino, presentzialtasunaren apostua eginda hasieratik, editoreak posik, badirudi mundu osoa dagoela posik, berreskuratzoko hartu eman hori, ezta? Hau da, egileek bezeruaz dekene hartu eman hori, ezta? Presentzialtasuna, sinatu, ez dakit, hori da Durangoko azoka parte bat, ez? Hori... Jakina. Jakina, mailaren alde batera eta bestean dagoen, sortzaile hori, idazle, musikari, horren arpegia ikustea da berakin, lau berba badia ere, berbaitzeko aukera izatea, niretzat oso importantea da. Egizia da alde horretatik, baina ere esan behar dutena da, erabaki handi horrek eta ez dute ere eskutatu behar, prozedura planifikazioa oso zaila izan dela, baina egia da eurekin argitaletxeko hainbat, dautoikoizlekin berba egin ondoren hartutako erabakia da. Ez da guk etxe barruan ataratako eta erabakitako zerbait. Da, prozedura euren jakina iritziak eta kontutan hartuta aldan neurrian, ez dokat inungo dudarik, jakina. Beraz, posik, idazliek eta seinatzeko prest eta... Bai. Gero beste gauza bat, hemen Durangaldeko sortzaileen kopurua oso altua da. Sortzaile gaztiek literatura munduen murgilduta edo murgildu direnak eta hori ere eskertzeko, ez da? Nobedaden artean izurgarrizko kopuru ez, mantendu duzu, 900 eta 90 edo... Hori osorik. Osorik, hori da. Baina egizia da, eta hori, gainera Durango irratian hau esatea, Durangaldeko beste belaunaldi batzuetako gazteak diren, nire kuadrillako adibidez, liburua alabak, eta besteak, liburua, bai, estanean gaude ez dakizio, zelako posa beste belaunaldi batzuetako, eta gainera, Durangaldekoak izatea, hau ez da gondo esatea, baina Durango irratian esango da. Pos haundi bat. Eta gainera, ez bakarrik literaturan jakina, baina beste arlo batzutan ere bai, da horrek, guri mesere handia da, posa handia emateigu bai. Hombre, urteetako usta ontze edo batzen, asizarie. Hori azokari dagokionez, gaur eta bizer, ez dakite biharko egun askena izango da, zautan deko zu iragarrita balantzea egiteko, behin betiko. Ez daukat ondiok apuntauta, ez ez da erreza balorazioak egitea eta gure neurrian aldogun guztia esango dugu eta baloratuko dugu, baina ez momentuz ez daukagu noiz izango da, ni behintzat ez daukat apuntauta. Aurtengo azokie osasun neurrietara egokitutako azoka izan dela ere aipatu duzu behin eta berriz agerraldi guztietan, gauzak ondo bete dira. Bai, ez dugu ezautu arazorik, azoka barruan ez dugu ezautu arazorik egizia esan, behintzan niri ez die eta benetan oso posi gaure eta oso formal ikusten duten ez, baina, gero gure ere ardura, jakina zan, Durangori kalte ezeitzerik. Eta Durangarrei kalte zeitzerik, azoka maitzen danean, juergak eta jakina beste urte batzutan, normala. Baina, da momentuz, badirudi ezetz. Nik ere hori, datu hori ere ez daukatolan zehaz, baina
komentarioen bat entzun dut. Bai, beinete Gaztelurrutiak esan zuen, ez da? Bai. Zorroztasunez, bete erasiko direla osasun neurriak, eta musukoa, derrigora, ezin da jan eta eran, eta horrelako neurriak. Hori da. Bueno, eta zenolako azoka izaten ari da Nerea? Subjetiboki zer iduitzen zaizu, badakigu desberdina dela, egura ezberdin batean gaudelako, baina... Arrarotsua. Azoka arrarotsua, aldi berian, iasko konparatuta normalagoa. Hori. Beraz, horrek gauzak edo betezkero, datorren urtengoa, presentzialtasuna eunetik eunean. Amesetan eitzea libre da. Nerea Mujika, Grediaga elkarteko presidentea, eskerrik asko, hemen gure artean izatearren. Zeuei, eskerrik asko, bertan gaude gainera ere. Grediaga elkartea, agur.